Gabon deizuela, osasun bideak ugalketa lagunduko tekniken gaineko mugak kendu ditu eta azkenik emakumek ez dute ugalketarako arazorik dutela frogatu beharko Nafarroako osasun sistema publikoan era horretako tratamenduak jasotzeko. Aurrez itxitako atea ireki egin diete beraz, bikotekiderik gabeko emakumei eta bi emakumez osatutako bikotei. Horixe gaurkoan nabarmendu dugun titularra, baina bestelakorik ere jaso dugu eta segidan azalduko dizkizuegu. Iruñeko taldeko bortxaketako biktimaren abokatuak esan du, auzia irabazi egingo dutela, eta fiskalak ere, 5 akusatuek sexu eraso jarraitu egin zutela egiaztatu du. Hark nabarmendu duenez, akusatuen arteko elkarrizketak kolaboraziozkoak izan ziren, eta neskari zuzendutakoak berriz aginduzkoak. 22 urte eta 10 hilabeteko zigorra eskatu du fiskalak, bortxaketa egitea egozten zaien 5 gizonezkoentzat. Akusazio partikularrak jarrera gogorrago hartu du, eta 24 urte eta 10 hilabeteko zigorra eskatu du. Iruñeko udalak eta Nafarroako gobernuak aurrera daramaten herri akusazioak berriz, 25 urte eta 9 hilabeteko zigorra. Bihar defentsaren txanda izango da. Bortxaketez gain, kaleko jazarpena, prostituzio behartua, eguneroko bortizkeria ekonomikoa, biolentzia fisikoa, enpresetako jazarpen sexista eta sexu erasoak ere indarkeria direla ozen salatu dute asteburuan Euskal Herri osoan kalera ateratarko milaka lagunek. Indarkeria kasuak salatzean emakumenitza zalantzan jartzen dutenen gainetik, elkartasuna eta babesa adierazi du mugimendu feministak. Zure egia gure eginez leloa ardatz hartuta. Horregatik guztiagatik, altza ditzagu gure ahotsak eta eskuak edozein motatako indarkeria matxistari aurre egiten dioten eta diregu emakumeon osatze eta aitortza kolektibo gisa. Zure egia gure eginez. Gora borroka feminista! Gora feminista! Donostian berriz, erreboluzioa ekimenaren baitan azkenaldian herri mugimenduetan izan diren eraso matxistak salatu dituzte, manifestazioaren ostean Partezarreko ikatzkalean egindako ekitaldian. Argi utzi dute saretu egin direla eta ez dutela beldurrik. Jasandako erasoak elkarri kontatu eta horiei aurre egiteko elkarrekin kontatuko dugu. Saretuta bagaude ez dago gelditzerik. Gora borroka feminista! 2018an itxiko du gure eskudagok galdeketen lanildoa, Araba, Bizkai eta Gipuzkoari dagokionez. 180 herritan egin ditu galdeketak, 780.000 biztanle bizi diren eremuan. Urte berriarekin, ariketa hiriburuetara eramaten ahaleginduko dira eta 2019tik aurrera Nafarroa eta iparraldean sustatuko dute. Inboluzio demokratikoari aurre egitea helburu duen hitzarmena eskaini die EH Bildu, EAJ eta Elkarrekin Podemosi. Herri izaerako konpromisoa salbuespenezko une batean izenburupean aurkeztu du koalizioak proposamena eta horren bidez Nafarroan egineko itunaren tankerakoa gauzatu nahi du EH Bilduk Araba, Bizkai eta Gipuzkoan ere. Gainerako bi indar politikoek hala onartuz gero, koalizio suberanista prest legoke Jaurlaritzaren eta 3 herrialdetako aldundien egonkortasuna eta gobernabidea bermatzeko. Franco hil eta 40 urteren ostean, Euskal Herriak bizi duen egoera larriaren aurrean, erantzukizun historiko bat dauka aurrean Euskal politikagintzak. Benetako estatu paktu bat dago martxan, eskubide zibil eta politikoak gero eta gehiago murriztu eta autogobernua ahalik eta gehien usteko asmoz. Ez dute disidentziarik onartzen. Euskal Herritarrek denbora tarte luzean elkarlanean lortutako garaipen politiko, sozial eta instituzionalak arriskuan daude. Gure herritarren interesak kontuan hartuz eta herri gisa defendatu behar ditugun balioak aintzat hartuta, inboluzio demokratiko honi aurre egiteko akordioa proposatzen dugu. Herri eta gizarte bezala indartuko gaituen oinarrizko akordioa proposatzen dugu une historiko honetan. Proposamen hau Eusko Alderdi Jeltzaleari eta Elkarrekin Podemosi zuzenduta dago. Une politikoari erantzuteko, erantzukizunezko akordio proposamen transversala da eta Euskal Gizartearen aniztasuna islatzen du. Akordioak posible direla adierazi du Andoni Ortuzar EBBko presidenteak eta EAJak bere esku dagoen guztia egingo duela elkarrizketa sustatzeko. Haren esanetan ordea, EH Bilduk berandu egin du gobernagarritasunerako proposamena. Llega tarde.
no parece muy creíble además en las actuales condiciones políticas. Pretender ahora dar un vuelco a las instituciones del país que están funcionando y a su estabilidad no es realista. No creo que sea bueno para Euskadi, pero no vamos a echar este ofrecimiento en saco roto. Nos quedamos con la voluntad política de Bildu de entenderse con nosotros al futuro, que parece deducirse de este nuevo ofrecimiento. Sabino Aranaren heriotzaren 114. urteurrenean ekitaldi politikoa egin du EAJak Sukarrietan eta bertan egin ditu hitz horiek Ortuzarrek. Horrez gain nabarmendu du Euskadiren eta Kataluniaren estatus politikoa berritziko unea dela. Atera dezagun politika justizia alorretik. Kataluniako ordezkari politikoak espetxetik atera ditzagun eta has gaitezen hitz egiten. Eusko Alderdi Jeltzalea alduen guztia egingo du elkarrizketari ateak zabaltzeko eta akordioak daitezen. Gure eskua luzatuta dago. Frantziako espetxe bira Poitiers ingurura iritsi da gaur. Aurreko astea Lyonen amaitu zuen etxerat bagoaz eta sare kantolatutako martxak. Bertan, besteak beste, France Insoumise alderdiko kontseilari Andrea Kotarakek eta Giza Eskubideen Ligako Patrick Caninek hitz egin dute larriki gaixo diren presoen askatasunaren alde. Donc je suis surtout là dans l'urgence pour que le droit pénal et l'application des peines soient respectés dans ce pays qu'est la France. Voilà. Pour qu'ils bénéficient des mêmes droits que les autres, c'est-à-dire le rapprochement familial, la libération ou les libérations conditionnelles et puis la possibilité pour les détenus basques malades de bénéficier des mesures de faveur qui sont dans le code de procédure pénale et qui s'appliquent à d'autres détenus mais pour lesquels pour l'instant jusqu'à présent les détenus basques étaient exclus. Mobilizazio jendetsua izan zen atzokoan, Altsasun, Adur, Oian eta Jokinek dagoeneko urtebete espetxean eman dutela salatzeko. Altsasuko Akaske herritar plataformak muntaia salatu du berriz ere eta nabarmendu epaiketa iruzurtia ari dela prestatzen Auzitegi Nazionala. Hala ere, jaso duten elkartasunari esker indartsu daudela, adierazi dute plataformako kideek. Joan den astean gaixotasun luze baten ondorio hil zen Belen Gonzalezi agur ekitaldia eskaini diote igande eguerdian Lazkaon sortuko kideek eta haren gertukoek. Bere ibilbide militantea gogora ekarriz, Gonzalezen borroka pertsonal eta politikoak nabarmendu dituzte. Belen, azken unera arte egon da Ezker Abertzalearekin konprometituta. Maite zaiteko bihotxa. Gora herria, gora Belen! Sortuko Kontseilu Nazionalaren izenean Miren Zabaletak egindako hitzartzean, aurrera begira, erabakitzeko eskubidearen aldeko gehiengo soziala Euskal Errepublikaren aldeko bilakatzea kokatu du erronka gisa. Ezker Abertzalea irabazteko jaio zen, eta aspaldi ikasi dugu bidea oinez egiten dugula. Hor topatuko garela, Belen, hor topatuko garela, irabazteke daukagun etorkizunean. Larriki gaixorik dagoen Ibon Iparragirreren egoeraren salaketa berriz, Galdakoko ospitalera eraman dute hainbat ekintzaiek. Iparragirre eta gainerako preso gaixoak aske uzteko aldarrikatzeaz gain, Iparragirreren egoera gordina luzarazten ari direnak kritikatu dituzte. Fiskaltzaren krudelkeria, espetxearen inhibizioa eta epailearen utzikeria argi gelditzen ari dira, behin eta berriz, egiten dituzten mediku txosten eskaeretan eta diagnosiari eta bizi itxaropenari buruzko ihesbideetan. Ibonek soberan ez daukan denbora galtzen ari dira eta bere egoera larriak berehalako kaleratzea eskatzen du. Errauste plantek dakartzaten osasun arriskuez ohartarazi du bestalde osasuna eta errausketa ikerketa taldeak. Ikerketa gehiagoren ondorioetan oinarritu da horretarako, Osasunerako Mundu Erakundearen lan bat aipatu du besteak beste. Bizkaiko Zabalgarbi erraustegiaren inguruko artxenikoaz ere ohartarazi du eta neurriak eskatu dizkio Jaurlaritzari. Koxka ez da erraustegia osasunerako kaltegarri den ala ez, baizik eta zenbateraino den kaltegarri. Ez dugu instalazio hauek osasunean eragin kaltegarririk sortzen ez dutela frogatzen duen kalitatezko ikerketarik aurkitu.
Kontrakoa da aurkitu duguna. 2011 urtean argitaratutako ikerketa batek pleurako eta maskuriko minbiziaren hilkortasuna handitu egiten dela erakusten du. Beste ikerketa batek gaixotasun kardiobaskularrak eta arnas bidetakoak, azken hauek adin pediatrikoan ere, izateko arriskua handitzen dela frogatzen du. 2015 urtean argitaratutako hirugarren batek pankreaseko minbiziaren handitze bat frogatzen du. Kalitatezko azken ikerketa 2016an argitaratu zen. Gaixotasun kardiobaskularrak garatzeko arriskua handitzen dela frogatzen da. Bestalde, Bilboko udalak pasaden ikasturtean erretiratu ziren lehen eta bigarren hezkuntzako 84 maisu eta maistra omendu ditu. Juan Mari Aburto alkatea eta Koldo Narbaiza euskara eta hezkuntza zinegotzia omenduekin batera izan dira. Omenaldi honen bidez, 2015-2016 ikasturtean erretiru hartu duzuen maisu eta maistra guztiok merezi duzuen esker ona agertu nahi dizuegu. Ondo merezita duzuen erretiroa, seguru nago. Zuoi guztioi eskerrik asko egin duzuen lana handiagaitik. Hainbat jatorritako 51 filmek osatuko dute Bilbao Mendi Film Festivalen 10. edizioa. Abenduaren 8tik 17 artean Mendi zinemagintzaren hiriburu bilakatuko da Bilbo. Aurtengo egitarauan nabarmentzekoa da emakumezkoen protagonismoa, alpinismo zein komunikazio arloan. Sail ofiziala Jennifer Pidom zuzendariaren Mountain filmak zabalduko du, Euskalduna jauregian egingo duten hasiera ekitaldian. 710 puntu eskuratu ditu Igor Elortza Durangarrak bertsolari txapelketa nagusiaren baitan Donibane Loitzunen jokatu den final aurrekoan. 707,5 eskuratu ditu Maialen Lujanbiok, 671 Julio Sotok, 688,5 Jone Uriak, 634,5 Agin Laburuk eta 633,5 Iñaki Apalategik. Puntu horiek aurreko itzulian lortutakoei batuko zaizkie eta batura hori izango da Barakaldoko beken kantatuko duten 8kotea erabakiko duena. Denoi desio gura dizuet, indarra ta adimena, ondo atera dakizuela, ardura zaizuen dena, ardura zaizuen dena. Eta kiroletan, Euskal selekzioak 2-1 irabazi zuen Txekiar Errepublikaren aurka larunbatean Ipuruan jokatutako norgehiagokan. FIFA datetan jokatutako partidan, Euskaldunak nagusi izan ziren eta Erika Bazkezek zein Naikari Gartiak sartutako golei esker garaipena eskuratu zuen. 1800 lagun inguru bildu ziren Eibarren eta kirol maila aparta erakutsi ondoren ofizialtasuna eta nazioarteko aitortza lortzeko urrats gehiago eskatu zituzten partidaren biharamunean. Pilotan ere, Euskal selekzioa dugu izpide izan ere, munduko txapelketan One Wall disiplinan arrakasta handia lortu du. Norbanakoetan Patri Espinarrek garaipena lortu du eta bikoteetan Espinarrek berak eta Amaia Araiztegik tituloa lortu dute. Sari individualei dagokienez, Espinar txapelketako jokalaririk onena izendatu dute. Bilbao Basketek kargutik kendu du bestalde Carlas Duran. Azken asteko zurrumurroak baieztatuta, katalanak ez du miribilan jarraituko. Europako txapelketan izandako emaitza txarrek giroan nahastu egin dute eta zuzendaritza batzordeak entrenatzailea aldatzea erabaki du. Onda Baska irratiak aurreratu bezala, Belgiko Marstich Kroaziarra izango da taldeko prestatzaile berria. Aurretik bere herriko Txedebita zuzendu du. Batzuk joan eta beste batzuk etorri. Izan ere, Baskoniak Kevin Jones hegal pibot estatubatuarra fitxatu du. 28 urteko jokalariak 2 metro eta 3 zentimetrotako garaiera du eta jadanik eskarmentu handia pilatu du. NBAko Cleveland Cavaliersen aritu ostean, Europan Txoleten, Belgradeko Partzinanen eta Errusiako Lokomotiv Kuban taldeetan aritu da. 2 hilabetetarako kontratua sinatu du eta Baskoniak denboraldi bukaera bitarte luza lezake.